Biotzak puskatzen? Ez nahiko nukena. Nire, sekula ikusi dudan emakumeik ederra da zara. Ui, hori denei esango diezu. Ez, inoiz ez dut horrelakorik esan, apaita naiz gogoratu. Nire, arazo bat daukat. Baita nik ere. Maite mindu egin naiz. Baita nire. Titi, ikutu behar dizkizut orantxe batzen. Ondo, oso ondo. Dantzatu baldugu. Joria baino ez.